Etxaun xarrai eskaini genion saio hartan, esan izun etxaun iruririre iritsiko zitzaiola berea, eta gaurkoa da etxaun iruriri buruz hitz egingo deuna, beari gure omenalditxo eskainiko diogun egune. Pierre Bordazarre etxaun iruriko azalako, iruri herria Xuberon dago, eta etxaun, etxe handiko azalako, etxaun xaharra bezala, biik izengoiti berdina zuten. Bertsolaria eta bertsoiei doinuk eiteko trebetasun berezia zuen gizona. Gaina, egiten zituen doinuk hain erakargarrik ziren, bertsoiek irakurtzea baino askoz egokioa da kantatzea. Solfeik etzegin, eta ikasteko bate gogoik etzeugen, baino zeuken trebetasunak egin nahikoa zuen, soberan zeuken. Eta aparte zeuken errestasun bat, beak sortzen zituen gauzak, etzun paperik eta ezer behar gainean normalen sortzen zituen, bere aberek zaintzen, edo bere landatzen zon bitarten, edo. Eta burun gelditzen zitzaion, disko gogorra ere privilegiatu izango zuen gizonak, eta alaxe gordatzen zituen. Hogeita pare bat urte zitula, pixkat hasi zen bere fama pixka bat indartzen. Kantuk egin zituen, mordo bat, 100 gora behintzat bai. Etxaun iruri kantan liburuan argitaratuta daude, aukeratuenak esan dezagun, bere doinu eta guzti. Kanta pila horren arten, kanta oso ezagunak ere asko. Agur Xuberoan, nola ez? Xuberon ikur bat, baina Euskal Herri osoan ere bai ikur bat. Eta zabentzai gabe, gehien kantaudeunetako kanta bat, doinu zoragarrien artean dare, adibidez, Oiamo Euskal Herri, edo Aizer plazerra, edo Goizian argiastean, edo Goizian argiastean joko da. Etxaun iruri
pastoralgile ere handie izan zen, 9 bat pastoraleo egin zituen, eta ez bakarrik pastoralegile, baizik eta pastoralei buelta bat eman zien. Esan dezakegu pastoralak berpiztu egin zitula. Ordu arteko pastoralak bazien personai historiko edo personai biblikoak zien pixka bat protagonista, eta etxaunek herriko jendea sartu zuen protagonismoan, ez? Jendearekiko beste gertutasun bat sortu zuen. 1972an txirula ikasten hasi zen. Eta urte gutxi aurrera xago, zan txirulari ikaragarri. Hortan ere referentzia bat. Xuberoan hortan ere ikur bat da. Eta hor ere ez bakarrik txirula ikasi, baizik eta berpiztu egin zuen baita. Zan galtzear zeon, zijoan musika tresna bat, orduan behak ikasi bakarrik ez, baizik eta gero irakasten saiatu zen, eta horrek indarra eman zion bai txirulari. Urtero, bertsolari elkarteak antolatzen duen bertso egunean, omentzen duen pertsona bat ez da. Eta 1979 urtean, erabaki zuen, urrengo urtean etxaun iruri omenduko zutela. Baina gizajoa etzan iritsi. Urriaren batean o bian urte hortan hil zan, eta 80. urtea etzan aio. Esan dudan bezala, bertsolarie, koblakarie, dantzarie, txirularie, pastoralgile eta pelotarie. Eta esango dizut, ez ikusi dauke pelotarik kulturarekin, mundu honekin ez da. Ni hortan pixkat beha bezala naiz, netzako ere pilota ez da kirol bat bakarrik. Da gure kirola, baina da askoz sakonoko zerbait ez. Eta berak egin zuen kanta bat zoragarri, Zilar finaren pare, laida pilotaria. Konturatuko zinen bezala, beste tresna batekin datorren, beste traste batekin. Lehengo soinu handi horrek 53 urte gutxinez badaramatzen erekin, eta nabaritzen zaio, teklak jotzeko da hots pixkat ateratzen do, eta hori grabazioan beti galtzen do pixkat ez. Eta aparte, asko zeroso egiten zain nahi, nila ez duzketo urte ez da, eta berri honekin oso ondo moldatzen naiz, eta teklak zapaltzeko hots gutxigo ateratzen donez, golpeo hots hori, kanta honek merezi du, eta gaurrea saiatuko naiz kanta gehienak honekin jotzen. Zilar finaren pare.
polite. Horrako doinutan ikusten da, sentimentu, ez da, beak hor jarriko zon sentimentu ikaragarri da ikusten da, pelota bizizula, baina ez bizizula gustatzen zaion kirol bat, ez, futbolare hor da, eta tenisetan 1000 egongo die, baina gure zerbait da, eta beretzako ere, etzan bakarrik kirola izango. Kirola, erlijioa eta dena. Bertan esaten duen bezala ez, aingeru txurik bezala jantzita, eta jainkoi bere aipamena egiten dio, eta hori da bizitzea pilota ez da. Bueno, beste potzut maten sartu baino lehenago, horixe, gaurko saioa hemen utziko dugu, hauxe zan Pierre Bordazarri buruz neuken esateko, eta badakizu, ondo badatorkizu lagun, urren arte, eta ondo izan bitarte.